Gaur Maialen Diaz daukago gurekin. Duela 7 urte, Madrilera joan zen interpretazioa ikastera. Eta interpretazioaz aparte, baita ere antzerki obra ugari idatzi ditu. Goazen berarekin pixkatxo bat hitz egitera. Bueno, Maialen, ongi etorri? Mila esker. Eta konta iguzu, nortzara edo nola aurkezten duzu zure burua? Beno, ni Maialen naiz, Maialen Diaz Urritza, eta antzerki mundutik nator. Antzerkian dihardut bai antzezle bezala, bai idazle bezala ere. Horretaz gain, antzerki pedagogia munduan ere mugitzen naiz, eta egun horri energia asko sartzen diot Madrilgo nire antzerki taldean, Kalatean. Osa, Madrilen zaude orain? Bai, orain 7 urte joan nintzen, eta beno, hor joan naiz sustraiak botatzen poliki-poliki. Zure txokoa edo zure lekua aurkitzen, ez? Bai, hori da. Eta noiztek sartu zitzaiozun hor gogoa antzerkia ikasteko edo antzerki munduan ibiltzeko? Ni antzerkia hasi nintzen egiten institutuan, Biurdanan, eta, hori izan genuen irakaslearekin hor nonbait arra sartu zitzaidan, eta institutua bukatutakoan Nafarroako antzerki eskolan sartu nintzen. Hor egon nintzen 3 urtez formatzen eta, oso gustora, baina grina sartu zitzaidan hor, institutuan. Osa, institutuan bertan egiten zenituen antzerki klaseak? Bai, zegoen Virginia Albira gure irakasle maitea, ematen zizkigun klaseak, eta hor ginen talde txiki bat, gauza asko komunikatzeko eta kontatzeko gogoz. Gogoekin, ez? Gainera hor nera bezaroan beti dago hor ez, gauzak ezakit kritikatzeko edo kuestionatzeko grina, ez? Edo beharra. Bai, osea, nik uste dut azkenean badagoela puntu bat zeinetan zu munduari zaren deskubritzen eta deskubrimendu hori kontatu, konpartitu, aldarrikatu nahi duzun, ez? Eta horretarako antzerkia eta gorputzetik hitz egitea, niretzat behintzat oso katartikoa eta oso polita izan zen. Lotxa handien baten zidan arren, hori ere egia da. Osea, lotxatia zinen edo zara? Segunetan noiz, baina... Ze momentutan, ez? Bai, nera bezaroan oso, baina ala eta guztiz ere, antzerkia esaten dute, izan hori dela askotan lotxation etxea. Eta errebeldia zinen baita ere, nera bezaroan edo? Bueno... Zer galdera, Bai, suposatzen dut nire aldea nuela eta nahi nituela gauza kuestionatu eta aldatu. Bai. Osa, ez dakite. Zure erara ez, edo ezinela konformatzen, esaten zizutenarekin, ez? Baizik eta gauzak... Bai, nik suposatzen dut, eskin nola esan zuen honi. Nik uste dut nire bezaroaren... Nire bezaroaren esentzia dela errebeldia, kuestionatzea gauzak eta munduan kasgora jartzen saiatzea, ez? Hortik, bai. Eta, kuestionatzea bai gogoratzen dut egiez, normaltasun nozioaren, hor kuestionamendu bat nuela eta genuela, antzerki taldean, bai. Eta orduan egin zenuten talde bat zuen artean, ez? Lagunon artean, eta egiten zenituen zuen obrak. Hori zen eskolaz kanpoko antzerki talde bat, baina, energia asko sartzen genuen eta gustora aritzen ginen. Horietako batzuekin gero, auzoan sortu genuen antzerki talde txiki bat, Donibaneko antzerki taldea, eta kalean egiten genituen gauzak, bai. Kalea eta antzerkiaren arteko lotura, zure ustez, estua izan behar da? Nik uste dut kale antzerkia genero bat dela berez, eta salako antzerkian ere kalean nolabait badagoela. Azken finean, antzerkia egiten denean topaketa bat ematen da, ez? Antzezleen eta publikoaren artean. Eta publikoak mundu bat ere badakar. Orduan ezinbestekoa da topaketa hori. Gero antzerkia gaineran kalean egiten baduzu, interbentzio bat egiten baduzu kalean, gauzak beste leku batetik doaz, baina bai. Antzerkian ikustut alabeharrez edo beti dagoela errealitatearekin elkarrizketan. Gizartearekiko konprometitua izan behar da beraz, ez, antzerkia? Nik uste dut berez, bere esentzian dagoela hori, azkenean, foro bat da.
zeinetan pertsona batzuek antzeztu eta beste batzuek begiratzen dute eta begiradaz parte hartu, ez? Sentitzen dute bidaia bat elkarrekin, katarsi bat bizitzen dute edo hausnarketa bat eragiten, baina horrek behar du izan nolabaiteko transformazio gaitasuna, ez? Bai, apustu bat baldin badago, gertakari bat sortzearen inguruan, hau da, antzerki bat prestatzea, gertakari bat prestatzea ulertzea bada, nolabait eraldatzailea behar du izan, ez? Zentzu batean edo bestean. Hori da nik, bueno... Zuk uste duzuna, ez? Bai, zure iritzia. Bai. Eta gero, Nafarroako antzerki eskola bukatu zenuenean, zer egin zen? Madrilera joan ziren zurean edo? Magisteritza, bai. Magisteritza? Bai. Eta hor dago zure alde pedagogikoa, ez? Bai, hor sentitunen nolabait, antzerki klaseak ematen hasi nintzen eta uztartu nahi nituela bi munduak, pedagogia eta antzerkia. Eta magisteritza egin nuen, momentuan iruditu zailako, eraldaketa sozialerako ere... Beharrezkoa dela, ez? Hori izan zitelkela beste bide bat. Eta, hori egin nuen. Bai, hori bukatutakoan, bukatu nuen eta antzerkira itzuli nintzen, noski. Eta nora joan zinen, Madrilera eskola batera edo unibertsitatera edo... Madrilen laboratorio William Laytonera joan nintzen, interpretazio eskola batetara. Kontatu dezaket, Nafarroko gobernuko beka batekin, zeinetan zuk eta biok ezagutu genuen elkar, beka eskatzeko egin bazien sarbide froga horietan. Eta, 3 urtez egon nintzen hor, interpretazio teknika oso zehatz bat ikasten, teknika Layton, esaten zaien horretan. Izen potentea da, ez? Teknika Layton, Espainia munduan, baita Nafarroan ere egiten zen, ez? Leno. Bai, nik uste dut bikulazio asko egon dela Nafarroan, ematen diren korronte hauek, ez? Jendea hasten dela leku bateran joaten, eta nolabait instauratzen dela hori egiteko joera. Eta bai, oso interpretazio estilo zehatza da, teknika Stanislavskitik eratorritako beste teknika bat, errealismorantz joera handia duena, eta, zentzu askotan erabilgarria izan daiteke, beste poetika batzuetarako, igual beste leku batzuetan bilatu behar da, baina, idazmenerako ere oso interesgarria iruditzen zait. Zezu ere idazlea zara, ez? Eta nola partekatzen dituzu antzezle lana eta idazlearen lana? Ezberdinak dira, idazteko nolabait kanpoan zaude modu... Ez dakit nola esan, baina pixka eta refleksiboago batean eta ikuspegi orokorrago bat izaten. Antzezle bezala egia da rol batean edo pertsonaia batean sartzen zarela handiagoa den pieza batetan eta zu hor murgiltzen zara esanahi orokorra zuzendaritzaren eskutzita. Baina idazle bezala aldiz bada pixkat kanpoago kokatzean eta gustatzen zait asko pentsatzea idaztea nolabait antzezpen baten lehenengo urratsak edo andamioak jartzea dela, baina gero antzezpena badoala. Eta zure ustez, tekstua ze paper edo ze paper jokatzen du antzerki bat sortzerako momentuan? Osa, andamioa jartzez aparte, nolakoa izan behar da harreman hori? Segun eta ze antzerki apostu egin nahi duzun. Segun eta nondik sortu nahi duzun eta zein den helburua. Nik batzutan pentsatzen dut, agian testua dela, nolabait mezu bat botila batean sartu eta itsasora botatzea bezala, ez? Bale, ea nork aurkitzen duen, ez? Bai, eta ea, sortzaile taldeak ze forma ematen dion, ze azkenean sorkuntza prozesua oso kolektiboa da, eta ez dut uste testuak olako pixu kapitala izan behar duenik, segun eta ze kasutan, nitaz ari naiz, Ze, azkenean testua estenatokiaren zerbitzura dago eta gorputzek egiten dutenaren zerbitzuetara. Egia da gero hitzak oso balio potente eta zehatza daukala, eta hitza bera ere ekintza dela, baina, hierarkia mailan berdinduko nuke estenatokian daude beste gauza askorekin. Eta ze antzerki estilorekin edo konektatzen zara gehiago? Edo oraindik frogatzen zaude? Frogatzen hori. Bai, egia da nire formakuntza antzerki testualean dela, fisikoan baino hor aurkitzen dudalako nire esparrua, baina, interesatzen zait oso interesgarriak, iruditzen zait oso interesgarriak gorputzetik oinarritutako poetikak. Osa, beste mundu bat da. Eta,
Eske, inbeste gauza daude. Bai, frogatzeko, ez? Azkenean, denetik bat aukeratu, ez? Bai. Ni egia da testuaren munduan kokatzen dudala nire burua, baina ez dira da hor balio kapital bat ematen. Ikuskizun bat sortzerako momentuan. Bai. Eta orain zertan ari zara, ze badiozu hor zaudela Madrilen kolektibo batean, zer nolako kolektiboa da, ze gauza egiten dituzue? Gure kolektiboa deitzen da Kalatea, la escena para pensar juntes. Da antzerkia eta pentsamendu kritikoa uztartzen dituen espazio bat. Eta hor lan egiten dugu alde batetik proiektu pedagogikoekin, hau da, pedagogiaren bidez hausnarketa espazioak sortuz, baina ez hausnarketa intelektual hutsa baizik eta gorputzean oinarritutakoa, eta bestetik sorkuntza proiektuetan. Sortu genuen duela 2 urte antzerki pieza inmersibo bat, taberna batetan, izan zela. Taberna batetan, ze guai. Bai, alokatu genuen taberna bat, eta lan egiten genuen formatu inmersiboarekin, zeinetan publikoa sartzen den obran, maskara txuri batzuekin, performerrekin ez nahasteko, eta publikoak aukeratzen du ze estena ikusi. Orduan, segun eta zer ikusten duzun, zuk osatzen duzu dramaturgia edo bidaia, ez? Que guai. Aldi berean, geratzen ziren gauza ezberdinak, haien artean konektatuta edo ez? Gai baten inguruan? Bai. Zein zen gaia? Jakitegatik. Prostituzioa. Bai. Bale. Uste dut baietz, hau izan zela, nik hor, interneten ikusi nuena, ez? Izan liteke, bai, deitzen zen All Cats Are Beautiful, akap. Eta, hor zegoen. Bai, bazukan harremana, prostituzioa eta mozaldegiaren artean eman diren, jazarpenen inguruan. Beti dago baita ere lotura bat, gizartean dauden gaien inguruan eta zuen ekarpenaren erekin bat egiten duten obretan, ez? Bai, hor badugu interes bat uztartzeko eta sortzeko hausnarketa espazioak. Diskursiboak baino hausnarketarako, galderak egiteko. Bai. Interesgarria. Eta horrelako gauzak hemen Nafarroan badaude? Formatu inmersiboaz ari bagara, nik dakidanez, ez? Baina horrek ez du esan nahi ez dagoenik. Nik ez dakit. Bale, ez oso ezagutzen. Baina ongi legoke, oso interesgarria da ez, ulertzea espazioa eta harremana beste narratiba bat bezala. Bai, igual sortu beharko da. Hori da. Baduzu gogoa honea bueltatzeko edo Madrilen geratuko zara momentuz? Ez dakit. Maite dut hemen egotea eta hau azkenean nire herria da eta txikimendu handia diot. Hau da, ni hemen goen naiz eta hemen izango naiz beti. Gustora nago Madrilen? Oso. Noiz baiten itzuliko naizela? Ziurrenik. Noiz? Ez dakizu. Agian uste baino lehenago, baina ez dakit oraindik. Baina hemen Nafarroan ere egin dituzu proiektuak, ez? Naizetan bili? Bai, idazle bezala, etxerik txikiena idatzi nuen, jarleku antzerki taldearentzat, eta oso lan polita egin zuten Eba Azpilikuetak eta Laura Villanuevak proiektu honetan, Rosa Díaz izeneko zuzendariarekin. Igual itxusiago nik esatea, baina oso polita egin zuten. Ni ere ikusi dut horra eta izan zen super polita. Ari dira egun egiten eta... Gainera jorratzen zuten gaia eta zeukan hor poetika oso polit bat eta mezua... Gainera feten saria irabazi zuen ez, Azpilikuetak. Eta hori ere eman zizuten ezagite nik uste horrelako plataforma. Hori da. Bai. Ze polita. Eta adibidez, zeintzuk dira zure inspiratzeko iturriak edo sorkuntzan zaudenean? Zaila zehazten, nik uste dut hortik daudela ideiak edo desirak edo... kontatu nahi ditudanak, baina agertzen direla behin hasita. Azken aldean, migrazioaren kontua agertu izan zen etxerik txigena asuntuan, eta noski interesatzen zaidala, ze, egun, historian zehar oso presente egon den gaia da, baina egun agian are gehiago, ez? Globalizazioaren gatik, ageriagokoa delako, baina interesatzen zait asko eta eragiten dituen prozesuak, ez? Nolakoa den harrera, zer den etxe bat izatea nonbaiten, zer den etxe atzean ustea, eta nola eraiki daitekeen
bizitoki berri bat, ez? Eta beste aldea ere, zer gertatzen da, beste pertsona datorrenean, nola hartu, nola onartu, ze eraldaketa eragiten dituen, olako gauzak ere, bai. Eta oraintxe bertan zertan ari zara, edo nola ikusten duzu zure burua, edo ze gauzetan ari zara? Oraintxe bertan, Madrilen nago gure antzerki taldearekin lanean, Kalatearekin, jarraituko dugun erabekin egiten ari garen hezkuntza sexu-afektiboaren inguruko antzerki proiektu bat garatzen. Orain ari dira ere nik idatzitako testu bat mugitzen, Virginia Cerverak zuzenduriko ilargiaren atzean. Eta oso pozik prozesu horrek aurrera egiten duela ikusita. Eta beste idazmen proiektu batzuk pentsatzen, baina lasai, bai. Eta nola ikusten duzu antzerkiaren etorkizuna, edo ze azkenean nahiko prekarioa da mundu hau, ez? Eta ez dakit egun daukagun egoera ikusita, nola ikusten duzu? Zelako galdera, handia da. Ez dakit, nondik heldu. Eta nola ikusten duzu zure burua, antzerki munduan, gaur egun, edo zure etorkizuna? Nire iruditzen zait, oro har, antzerkian lan egiteko beharrezkoa dugula, bizitzako beste hainbat eremutan bezala, saretzea. Hau da, topatzea talde bat, kolektibo bat, zeinekin aurrera egin eta apustuak egitea. Zaila da, bai, agian konplexuagoa da kolektiboki pentsatzea, baina ederragoa ere bada, eta orduan ikustu dut, taldeak sortzea eta norberakotasuna galdu gabe, artistikoa galdu gabe, baina, aliantzak topatzea iruditzen zait beharrezkoa. Eta gero, lan egitea eta aurrera jotzea duintasunez eta lanaren balioa aldarrikatuz eta esango nuke modu kritikoan ere arituz, bai. Gurekiko eta guztiarekiko, bai. Ez konformatuz, bai. Eta zer da antzerkiak eman dizun gauzarik onena eta txarrena? Onena asko, plazera. Esango nuke plazera, konpartitzearen plazera, pertsonaiak enkarnatzearen plazera, gozamena, bai, partekatzearen gozamen hori, ez? Ekintza, taldekintza kolektiboa sortzearena, hausnarketa sortzearena. Txarrena, prekarioa dela, zaila dela askotan, beste batzuetan proiektuak garatzen saiatu eta bideragarritasuna topatzea zaila dela, bai, hori agian da latzena. Esan duzu, baita ere partekatzearena eta hori dela gauzarik onenetarikoa edo onena, nolako harremanak sortzen dira antzerki munduan? Ze azkenean, denbora asko ematen duzu ez jendearekin, gauzak ezakit aztertzen edo zure buru aztertzen beste pertsonarekin ere gauza asko partekatzen, nolako harremanak sortzen dira? Iruditzen zait, segunetan norekin den eta segunetan nolakoa zaren zu, baina batzutan intimitate puntu oso handiak lortzen direla oso denbora gutxian, azkenean zure emozionalitatetik ari zarelako lan egiten, entrega handiz, eta desirak partekatzen direnean, nolabaiteko binkulo oso estuak sortzen direla. Batzutan sortu eta gero, denborarekin galtzen direla, baina... Baina momentuan ez, oso intentsuak direnak, igual. Bai, eta oso politak. Batzutan ez duzuela norbaitekin nolako... Agian, bizitzako tibianoan etzen nukelako entzituko, baina beste plano horretan, nolabaiteko topaketa politak sortzen direla. Eta baduzu hola, anekdotaren bat, hor, eszenatoki gainean edo idazten edo antzerki munduan ibiltzen? Ezagit. Eta horrek zaizku gero, baina... Nire horitzen nahiz, elkartu ginenean hor audizioa egin behar genuenean, beka eman zigutenean eta, baina gero berritzeko prozesu horretan. Hori oso polita izan zen, ez? 3 urteetan behin, elkar ikustea hor, hortzen zen monologo prestatu zu, hanik beste, kakazarra, venga, Eta gainera, bueltatu zinela Kolombiatik edo, egon zinen hor bolada bat, eta bueltatu zinen, eta ia zenuela izan denbora prestatzeko.
Bueno, lagun batzuekin joan nintzen, eta pentsatu genuen bidaiatzeko aitzaki bezala, erabiltzea ipuinak. Hau da, ipuin saio txiki bat sortu, eta gu turista bezala joan beharrean, gu gure burua eskaintzea begiratuak izateko, beste harreman mota bat sortzeko, ez? Etziaten duz esan bekaren inguruan, eta zen, bueno, baute zer esan, pues listo. Eman ez diatelaren seinale. Claro. Total, han egonda esan ziate, bueno, hemendik eta 3 egunetara okezu froga. Eta, bueno, korrikara presaka egazkinak aldatu, gauzak prestatu, pixkat eromena izan zen, baina, bueno. Horritzen naiz, hor, elkartu ginen, bestuario batzuetan, zen kamerinoa zen, bestuario batzuk, ez? Hor, sartu baino lehen, eta zu kontatzen, ni nerviosa hor, nire gauzekin, zure gauzekin. Bai, alakoak mila, bai. Eta oso polita izan zen, egin zenuen monologo sorginen inguruan, eta sorgin bat zara ezagitzen, eta sorginaren kontzeptuaren inguruan zer da sorgina izatea, beti egon dela gauza txarrekin lotuta, ez? Eta egia, oso polita. Gertatzen zait nahiko memoria txarra dudala, eta nintzen gogoratzen. Badaukat lagun bat esaten deitzen dudala USB, osea, nire kanpo memoria bezala, ni ez bestelen ez gogoratzen, Baina, hori zen, sorgin kontzeptu edo feminitateari lotutako kontzeptu batzuk, ze gaizki ikusiak egon diren aldarrikatuz eta pixkat buelta emanez, sorgintasun hori norberarengan jarriz. Eta alde positiboa ez? Bai, berri irakurriz, ez? Hori da. Zuk esaten didazunean, ez dakit zer bat zara, nik esaten dizut beste gauza hau naizela. Hori da. Eta Maialen, egon zinen baita ere Madrilgo Euskal Etxean antzerki klaseak ematen, ez? Bai, lagun batek eta biok sortu genuen bertan antzerki talde txiki bat, euskaraz ikasten ari zirenentzat, euskara antzerkiaren bidez praktikatzeko. Bueno, esperimentu bat izan zen oso barregarria, Madrilen euskaraz ikasten ari zirenekin sortzen saiatzea. Zeuden ikasle batzuk, agian 5, 6, 7 hitz zekizkitenak, zenbakiak eta koloreak, eta horrekin egin behar zituztela improvisaketak. Eta oso polita zen ikuste alde batetik euskaraz ikasteko borondatea, eta euskaraz jolasteko desira, eta beste aldetik ikustea nola hizkuntzaren ezean gorputza adierazpena nola handitzen zen. Ze, claro, guztiak desesperatzen ziren, sortu nahian, baina ezinean, eta oso gauza politak egiten zituzten. Baina gogoan dut behin, batek mamu baten improvisaketa egin behar zuela, mamu bat ikusten ari zela eta ez zela, ez zekien mamua esaten, eta bakarrik esaten zuen, begi gorriak! Oso polita ikustea, nola adierazteko desirak bilatzen duen zirrikitua, ez? Bera bat zekien, gorputza talak eta koloreak, mamua esateko begi gorriak. Begi gorriak. Ze guai. Jolasaren eta fikzioaren baitan ortopatu zuen bere jarrakala. Ze interesgarria. Nire gertatzetan, joan nintzenean Edinburgora, hizkuntzaren kontua, ze nire gorputzarekin hasi nintzen asko gauzak lantzen, ze ez nekien ez ingelesez oso ondo, pues azkenean beti gauza fisikoak eta baita ere horrelako zerbait egiten duen. Bai. Mila esker, Maialen. Zuri, eskerrik asko. Asko zaindu eta zorte on zure proiektu guztietan. Mila esker.